Egun hon esan nahi nun. Eta plazerra eta horea dela diputatu nagusiaren izenean gaur hemen parte hartu ahal izatea. Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaritza nagusian egunero dugu hizkuntza langai. Eta horregatik beti dugu Euskaltzaindiaren lana presente eta eguneratuta eduki beharra. Izan ere zer egin behar du hizkuntza akademia batek ez bada hiztegia eta gramatika lantzea. Hiztegia denok dakigunez gizartearekin batera aldatzen doan gai dinamikoa da. Eguneroko beharrak asetzeko etengabe aldatzen ari zaiguna. Diputatu nagusiak Arantzazuko Euskaltzaindiaren 17. Kongresuan esaten zuen bezala, euskara batua tresna egokia eta beharrezkoa izan da gure hizkuntza eremu berrietara zabaltzeko. Eta tresna egokia izaten jarraitzen du askoren eta askoren etengabeko lanari esker, gaur egungo mundu aldakor honetan. Hori esaten zuen diputatu nagusiak. Hiztegia beraz eta horrekin batera gramatika. Berezkoa du Euskaltzaindiak lan hori, odolean darama, eta ondo baino hobeto egin du eta egiten ari dela ez da gauza berria. Gramatikako arauak funtsezkoak baitira hizkuntzaren erabilerarako. Eta gramatika ere etengabe bilakaeran doa. Hizkuntzaren erabilerak dakar gramatika ere bilakatzea. Horregatik, korpusak jaso eta ikertu behar dira, erabilera arauak zein diren argitzeko eta une oro elikatzeko. Gramatika jorratzeko metodologiak eta tresnak ere berritu baitira. Badakit bai horretan ari dela Euskaltzaindia gogotik. Diputatu nagusiaren hitzak nire eginez amaitu nahi dut berak zioen bezala, aitortzekoa da. Tresna hau kamustu etzedin, etengabe lan egin duzuen adituen, sortzaileen eta akademikoen lana. Aitorpen berezia merezi du inondik ere Euskaltzaindiak. Izan dadila oparoa jardunaldia.